Negozioetan, ostalaritzan, musikan, bizitzan, 40 urte ibiltzeko puri-purian, baldakizu ezein dan sekretua. Ba, hemen txarrapatu behar denik. A ber, sekretua... Txak, sortea. Sortea, ez dakit banik, A ber. Ai, beste papeltxo badakat hemen. A ber. Magia. Magia, ez dakit banik, Nik usteet, sekretua dela, lana, eta fina izatia. Kaixo lagunak eguerdion eta Fermin jauna. Ongi etorri, zer moduz? Hore bat, hemen izatia. Aurreko baten entorri zinean, Blakiz beltzakin. Ze muz ibilizea entrenamentuan da, labanakin eta sartain lanetan. Labanak zorrosten, ondo. Txukeldaritzan, motxel. Bale. Zein da sekretua 40 urte hor purpurian eoteko ni pentsatzen lana, eta artista pixkate izan behar da, ez da? Lana, perseverantzia, ilusioa, eta gero egin dudala komunidade bat hor nire inguruan, eta horrek ematen didan bultzada eta indar. Hori izango ditzateke nire sekretua, esan baditeke sekretua denik. Sekretua, esan dezuna lana, eta zean bezalako esatiare asko da, ez da? Hor, komunidadea arba sortzeko, ez da? Bai. Lagunan lagun da. Hori, gu esaten duguna, ez? Gure artean ere bai bazaindu, gure artean bultzatu, gure artean ere bai lagundu. Hori da politena, eta hori da nik uste dut hori indarra ematen duguna. Eta beti... Gora eta gora gozuaz, eta guain indezu 40 urte pasata geho eundoko bira mundiala, ez da? Zehose bertzen nune bai, ez dezu nahiko gauza india, ose? Begira, 3 urte hona etorri nintzenean, zuri orkestera eta kontatzera Blakiz Beltzabia inoa orkestera nindoala, justo hemen Donostiko Belodroman, ez nuen espero hau dena gertatu dena gertatzea, baina ia suertatu zen, 40 urte ospatzeko zerbait antolatu behar nuela, sekulako arrakasta, eta orduan, jende ezin dugu kanpoan utzi, beraz, guazen antolatzera zerbait, haundia, non jende guztia sartuko izango den, eta orduan, Donostiko Anoetako, futbol zelaira goaz, ekainaren 14an, beraz. Eundoko tinglaba, eta laizterre bai, guain Ameriketa zoaz, ez da? Amerikara, ez da? Bihar bertan, ja, Latinoamerikara, orduan, bueltan, 20 egun goaz, Latinoamerikara, gero, ekainaren 7an dakau Roma, eta 14an hemen Donostiko futbol zelaian. Adilaunak hori dana garatuko deu, eta hori dana errezeta ehar bat iten. Ados? Aurrera. Barbaina prestatuko ditugu, pare bagauzakin, eta aldi berian ondo pasa. Adilagunak zaino pare gabi datorreta. Bueno, lagunak eta Fermin, garatuko izuet pausuz pausu, barbaina egiteko garaian nundik noa ibiliko gea. Barbaina da arrei bat, kistona. Nere amaik egena gustatzen zaio. Da xamurra. Beitu hauek gaina ze fresko dauden. Fresko, tirante. Eta hauek ondarretan ibiltzen dira. Beitu, hemen dazka bixarra batzuk. Beitu ze bixarra dazka. Eta bixarra hauek eramatitue, detektore bezala hola ondarretan da horra rapatzen ditue, karramarro txiki txitxarek eta hori jaten ibiltzen dira. Eta dia, kiston arroka zaporia daka, oso onak dira. Jendek batzutan ez dira inoak zeatikan, oso freskoa jan bihar dira. Nola ibiltzen dian fangotan, da ondarretan, da ez badia askar garbitzen, eta askar txukuntzen, hau bezala garbi usten, gero fango usaila hartzeue. Eta orduan, batzuk, iteue, zeatikan, askotan fresko ez duelako jan. Baina fresko da nian, da eharra. Eta hau ingo deuna da, lomito katea, eskatak enduta dazkau, ingo ditugu lomito katea, eta ingo dugu limoizukuakin, limoian birrindura eta batzui pixkatekin ontzen utzi. Behin, onduta daudenian, gero ingo dituguna sartzaietik pasa prejitu, eta plateraratu, esan dugun bezala, pare bagauzan gainean. Ze gauza, hemen ingo dugu humus bat alberginiana, dakaula alberginia bat, ingo dugu iriki, gatza eta olioa eta labian erre, eta behin erreta da honean, ingo diuna da azalak endu, eta ingo diuna da birrindu, eta jinakin, kominuakin, baratzuri gordinakin, ale batekin, eta limoizukoakin. Eta jina baldak izu zer dan? Bai,
Bai, ezta? Bai, Sesamo bertan az- asko bai. hili naiz, eta horren humusa eta tallina, eta hori dena... Bada, Desente, sesamo asilan pasta bat. Humusak bai eraman berdu beti tajin pixkat, baratzuria eta limoia. Eta kominoa, gero hortik aurrea bakoitzan nahi duna. Eta gero baita ere ingoitugu piper batzuk konfitatuak, ingoitugula batzuk oliotan pixka goxatu, piperrak ondo garbitu pepitak eta kendu, bertan ondo goxatu, eta gero plateraratu, humus pixkat, barbaina prejituta, eta piperra lagungarri. Uste dut humus berenjenarena gainera beste izen badaukala. Badake. Garbantzorena da humus, baina berenjenarena uste dut babansamus. Vamos, vamos. Ni Baina ez dakit, ez- baino gehiago bidaiatuek eta baliteke. Bueno, hasiko geana da, barbainak ontzen jartzen, hori nire lana, ose, nahezu garraia garbitzen jarri? Hori ez, Hori hori nahiago dut, ez, ez. vale. Hori esan diazu detektore badaukala eta ez dakizu, eta nahiago dut hori Hori, no se bantzat, oso ondo. Bueno, hemen biharko ditut desente baratzuri, Horreako Desente. 3 ale, honeako ale bat, 4, eta honeako beste 6 ale baratzuri zurituta, bale? Baratzuri, nola moztuko dut, onda Scorseseren pelikulan fin-fina espagitientzako edo pizka edo ez da Beitu, hauentzako fin-fina. Ados. 3 ale. Hau osoikan, gero birrindu ingo leugako. Eta honentzako, naha, zunei eman, eta ni txikituko ditut. Bale? Perfecto. Ezin Oso ondo. Bueno, eta hau da egiten duen bitartean, mingaina eman berdi gure bai, Ados. Venga, ingo deuna da hemen, eitu, alberginia sartzeko ontzitxo hau, eta barbainak ontzen jartzeko, boltxo bat ateakoet. Bueno, urte erdi bat edo, bira erdian basoaz, ezta? Mundu bira hontan, ezta? Bai, imaginazazu, apirilaren 20an, nire urte betezaren egunean, Bai, orduan hor iragarri nuela, kontzertu bat egin behar nuela. bai. Eta orduan iragarri nuen Bilbon egin behar nuela. Bilboko hor Nafarroarenan, Miribilan, eta, bueno, sekulako ezustea izan duzen, ez? Iragarri nuelako, 40 urte ospatu behar nituela, esan nuen baita ere, kultura gehiagorekin, ere erantzun behar nuela izan dituen zenbait erasoei, Bai. batez ere zensura berriro ere, eta dena bala zenbat denbora ez ere egin gabe, eta ala eta guztiz ere mural bat egin zutela nire aurpegiarekin Pais Valentziako instituto batean, eta hori egiteagatik, hango zuzendaria eta irakasleak denok epaitegira. Ope. Benetan ikaragarria, ez? Nire murala egiteagatik. Eta orduan gero itziaritu inok, dedikatu zidan berari eman zioten sari bat. Bueno, hau Ferminientzako berriz ari dela pairatzen ere bai, nik duela gutxi baitari pairatu nuen lintzamendu mediatikoa, eta jarri zen sarri besten. Meka, guen dio. Arrek, triskantza. Berriro ere, triskantza. Eta nire esan nuen begira. Ni zerbait egingo dut, eta orduan bintzat esango dira, hemen dago, bizirik, eta gogotsu, eta kortaturen urte horrena justo orain beteko dela 40 urte horrena, eta orduan egingo dut nire bilbideo osoaren olako bidaitxo bat musikaren bidez. Beraz, hori iragarri, ze gertatu zen, berehala... Kristona, arrakazta, dana salduzen du, salto batian, ez da? Segundu batean, ez? Segundu batian. Ugarrituta, beste egun bat ere bai irekiko dugu, eta berehala, azkarra gora indikan. Dana saldu berrize. Bai, eta posik jarri garrean gu keskatu, ez? Keskatu, bai. Sekulako jende pila, guk ezin izan dugula lortu, eta nahi dugu hemen, eta hori egiten baduzu baita ere egin behar duzu Parisen, eta Buenos Aires, ez da gizar. Horun berala idatzei nuen, eta zanuen begira. Jarrikora oaintxe bertan estudiatzen zer egin dezakegun, datorren urteari begira, eta prestatuko dugu zerbait. Hortikan 2 hilabetetara iragarri nuen jira Mundu bira ingo zendula. mundu bira, eta batez ere iragarri nuen izan zen zerbait toki bat oso handia, banon jende guztia posible izango lukeen sartu. Eta hor, Anoeta estadioa. Duela 3 urte etorri nintzen ona zuri izatera, Anoeta velodromoan egin behar nuela aurkezpena Bai. Ragiz Beltzabia Ainoa. Eta hain onduan. Oain ondoan. Urren urtean frontoian. Ja, atano. Atano hori irekiko dugu. Zure ona. Claro, Gauza garra izan behar dure bai, 40 urte eta geho. Olako zerbait ere eta olako arrakasta. Ze sentitzen zu barruan, ze... Bueno, hasieran esaten dizut, nahiko sokpean gelitu ginen, arazoa sortu zelako, zer egiten dugu, ez? Baina gero, sekulako babesa, ez? Hori da, amodiozko deklarazio bat, ere bai, ez? Eta errez, begirunezko ere bai, deklarazio ikaragarria guretzako, niretzako personalki esatea, ostia, jendean nahi du, etorri, nahi du horregon, nahi du babestu, nahi du baita ere salatu, nahi du kantu zarrak eta kantu berriak ibilbide osoa delako. Egin nuena kortaturekin, egu horrekekin, nire ibilbide osoa nahi bai prestatu nuena. Bakarlari bezala ere bai. Bakarlari bezala ere bai. Horun azkenean,
esan nuen, hau da ikaragarria, ez? Orduan sekulako indarra senditu nuen. Are gehiago, lehenengo kontzertuak egin dituenean, ez? Orduan, lehenengo... Zein izan zen aurrenengoa, Bilbokoa, ez da? Egin genuen beste bat lehenago. Gu egin genuen esan zen, ensaio orokorrak edo egin genituen Miarritzeko Atabalen. Vale. Eta orduan ba, hor erabaki nuen, ni nahi nuen ezen kontzertu egin justo Inigo Ganarearen urtebetetzearen oso gertu. Horregatik iragarri genuen abenduaren 20an eta ero abenduaren 21ean. Baina, justo 17an gu beti ospatu egiten dugu, ez du ospatzen hil zen eguna. Ospatzen duguna da, bere urtebetetzeko eguna. Eta justo abenduaren 17an, berak beteko zituen 60 urte. Eta horren antolatu egun, Miarritzeko Atabalen egin genuen kontzertu. Eta, bueno, osunkigarriak, izton negarrak, izton irrifarrak, izan zen, benetan zoragarria, ez nola baita izan zen genuen, bueno, prez gaude hemen, ez? Bere seme alabak ioziren izkena tokira, dantza egitera bai gurekin batera, zerbait oso emozionala, denean puri-purian, familia lagunak, iparraldeko lagunak, egualdekoak, mugaldekoak garenez, ba, gizu. Torren horrek eman zegoen kriston bultzada, ja jarraitzeko eta egiteko Bilbokoak. Ja, bira hundilla. Eta Bilbokoak, ba, bueno, izan ziren lerkeko. Estandarak, ez? Estandarak, zerbait oso ikaragarria. Eta ja horrekin batera, ba, orduan 2008 agostean, ekin genion nazioarteko jirari. Ba, bueno, Bilbokoa esaten dizut, Horre oso toki berezia da, gainera, just hor Miribilla, ba, hor dauzkatelako oso perpendikularki erortzen dira gradak. Bai. Ditzen dugu pixka. Lapiko bat bezala, ez da? Lapiko bat bezala, baina hori pilpilean polpolean jartzen dena. Bueno, zei izan zuten, baten zuen, hori, nave espazial bat, inela eta airedatu bat. Zerbait ikaragarria. Benetan eskertuta nago. Eta eharra izan dare bai, gaina lagun artean indezula. Ez da, bildu dituzu, ba, beira, osure ibilbide guztian, ba, indituzun esan dezun bezala lagun, eta artista, eta danak gaina, nire baiezko esan dizuela, eta danak alduen neurrian murgildu. Igual baten batek ez esan dizu, parratxorregatik. Baten bat jaz dago hemen, gurekin, baina egia da, ba, jende guztia bolkatu egin dela. Jende guztia, karo, nidara matzat, orain 42 urte egingo ditut musika munduan, eta azkeneko 25 urtetan ibili direnak nirekin, ordenak bat egin duten erekin, gero gaineran Miribillan horregon ziren Jakina Bakaki, Mikel Anestesia, Mikel Pintza, negu horrekoak, eta hemen Donosti baita ere gongo dira, Jakina, Anoeta Estadion hori ezin dute galdu, gero ja dira nahi bakoitza dauka bere egikizunak eta bere lanak eta taldeak, baina bai, izan duzen ikaragarria, eta gero baita ere, erabaki nuela ez egitea promotora handi batekin, ez? Ni beti bili naiz autogestioan, orduan badago Arrasaten orain Mauka izeneko promotora, eta beraiekin antolatu nuen dena, eta horrek ere ematen dizu alde batetik lan gehiago, baina beste aldetik. Baina kutsu gehiago ere bai, ez da? Bai, zeulako arrotasuna, gero ez da, berriz ere gai izan gara gaudena antolatzeko gure artean. Ona. Eta, Fermin, Anoetan, ze topatuko dugu, egun berezi horretan? Begira, Anoetakoa izango da ikaragarria. Ikaragarri urduri nago. Bai, Guandikan txitxare gartez eizkizu hor dantzan? Bueno, badago ordu erdi bat, kontzertu baina lehenago, non ni nagoen jasan ezin. Bai. Azeiten dek, hori kudeatzeko. Ezin zara urbildu distantzia honetara, ba hori... Bi borrak botatzeituk, Arrain horre bezala. Baina egia da, hainbeste urte eta gero, 40 urte ibilita gero, guandikan hor txitxarek hainbeste jartez eizkizula dantzan? Bai, ordu erdi bat lehenago, segun eta festival bat baldin badago adiz, ja burrun bat hundiago dagoela, orduan bai, ordu bat lehenago eta guzti, ja ibiltzen naiz ni hor... Urduri eta behar dut nire bandarekin egon. Orduan ba... Hau nire kontu, bale? Venga, hartu. Hau nire gotoko jat? Txiki-txikiak, Txiki-txiki, ezin hobe. Eta orduan, hemen baditugu variable batzu gainera gure eskuetan ez daudenak, Donostin. Torun horrek jartzen hau, ezin egon bat sortarazten dit horrek. Euri ikaragarria batean botatzen badu? Kiston galerna, kiston ekaitza. Batean hori, enbata. Enbata galanta. Eta gero ere, euria baldin bada, eta hori, sirimiri ez da gizer, baina ez da berdina. Eta gero jendean nahi izan, ez den ematea, eta jakina, hor, produzioko gastuak ikaragarriak dira, dena, torn nahi dugu alik eta hoberen hau ateratzea, eta horrela dara magu urte bat dena prestatzen ikaragarrizko kontzertu izateko,
baina batean olako gauzaren bat gertatzen ba, Ja, ez da zure esku, ez da? Ez da gure esku. Baina, bueno, honekin baita ere izan behar dut, ikaragarria izan zela baita ere erantzuna, justu, sarrera salgai jarri bezan laster, pistan egon behar diren 15.000 personak, Dana salduta. sarrera guztia saldu. Bam! Dena. Eta gero jendea, jo, nina iruen pistan egon, bueno, bai, zur, pues hartu, grana, natu armaian, eta armaian ere bai dantza daiteke, are gehiago esango zut. Jende asko, nire adinekoa, eta horrela, bueno, adinekoa edo 10 urte gazteo bat direnak, eta horrela, eta jo, ni pistan ere, baina zu zeharra egin nahi duzu pistan. Egon zaitez armaian, altxatu nahi duzuen, eta gero, esegi berriz ere, arrazaldeko bostetatik egongo delako sekulako emankizuna. Eta, orduan danetik antopatuko. Bueno, guaren garatuko dugu, zenbat gauza, zenbat jende ongoan... Bi aurkezle izango ditu. Bi aurkezle. Bi aurkezle nahi nuelako baitare, ari zera bat izan, ez? Ari musikal bat eramatea, baina bi aurkezlekin. Eta horiek... Eta hori ez da ikusten normalian, ez da? Bi aurkezlekin, ez da? Ez, ematen duelako gala bat, elako zerbait, baina eske, desere beltz komunitatean asko eramaten zen, baina orkestea, eta ari hori ez, gidatzea, bi aurkezle horiek, aurkezten taldeak, baina talde horien inguruan zerbait esaten, eta segatik dauden horrez. Orduan, alde batetik izango da Sanbout Diabi, badala antzesle bat oraintxe bertan justu egin duena Faisaien Irla, ez, Jonela Izpiorekin batera, eta bestea Oiana Barrena aizkolaria. Kriston jendea da, eta gero orduan, gainera, Oiana Barrena, orduan berarekin pensatu nuen gauza bat, ni badakit zure taldean dagoelako bat Quentin Tarantinoren zalea dena. Bai. Adrian Jauna. Pues Adriani, hostia, ez hau gustatuko zaio, ez? Lehenengo egin genuen izan zen Kill Bill pelikulan, zegoen orduan Hattori Hanzo, eta son tipo bat katanak egiten zituena. Orduan buk egin genuen izan zen hemen, justu Hattori Hanzo izan beharrean egin genuen Jose Ramon Jauregi. Jose Ramon Jauregi aizkolariak egiten... Azkar, moituko zin aizkora horrek bai, ez da? Hori, bueno, orduan behar genuen aizkora berezi bat anoetarako. Aizkora berezi bat behar genuen, ez? Nork egingo zigun aizkora berezi hori? Jose Ramon Jauregi. Orduan, gure Oiana Barrenak egiten duena, azten da aizkorak hor, Dios! Eka bendieta. Hau ez dago, ondo zorrozuta, behar duzera berezi. Orduan badoa, gure Jose Ramonen gara. Hori ikusi guzuen bezala bideon, esaten dio, Jose Ramon, aizkora bat behar dut. Ez da, ez, nila, ez dut aizkora gehiagorik egiten. Gezurra da jarritzen dolako egiten, baina hau gidoian zegoen. Orduan Hattori Hanzoren keinu hori egiteko Kill Billen pelikulan bezala. Hori momentu batean, Oianak irekitzen dio, posterra, Fermin Muguruza, anoetan, bueltatu da berrian eta aizkora bat prestatu izan. Orduan, orain, bigarren... Zuerak kasuek beti ideia errak, Bueno, orain bigarren zatia, orduan, prestatu dugu, orduan, presaren zatian, hor, bagoaz, bere taierrera, telierrera, oso polita izan zen, erakusti figurako nola egiten den aizkora. Orduan, hor, justo, zua, nola sartzen zuen, hori burnia, gero formaman, gero esmerila, gero kirtena jarri, eta orduan hori erabili dugu iragartzeko ordutegiak eta esateko zintzu diren baita ere aurkezleak. Eta amaieran azten da hor egiten baita ere katala izagolin bezala, eta horrela eskora, buskatu egiten du martuteneko gartzela. Eta hau denak ideia dituk, Fermin. Bai, kizu, zibiltzen gara, ez dago lan moduri. Vuelta eta hori zaizkigu gauza, gero konpartitzen ditut zenbait lagunekin. Eta zenba gauza okurrituko zaizkiken, ez ditukenak ateatzen. Hori, batzu baztetu behar dira. Ingo deuna da Fermin. Bai. Jarraituko nian hemen hiri entzuten, baina erreportai bat ikustea jun bergea, eta hueltan jarraituko dugu itzaiten. Jungo gea behasainea, eta bertan Iker Markinez dago gure zai, kaxolan, eta gaur pudin ehar bat ingoe. Lehatzana, guazen ikaste. Ei, kaixo artista, kaixo den hori. Bueno, Iker Markinez nauzue, hemen gaude, behasainen eta kaxolan. Eta gaurkoan, bai ongi pasatu behar dugula, errezeta hau prestatzen. Goazen barrura. Bueno hemen gaude, gaurkoan ere. Errezeta fresko batekin gatorkizue, gaurkoan arrai pastela egin behar dugu. Ikusiko duzue, oso erresa dela. Bueno, lehenik, imaritugu barazkiak garbitu, txikitu, eta lapiko batean erregosiko ditugu gurin pixka batekin. Gaz pixka bat bota, eta horiek edukiko ditugu gutxi gura era, 21 minutuz, 25 minutuz erregosten.
Rezeta hau, aintzinako rezeta bada Euskal Herri mailan. Juan Mari Artakek atea zuen lehen kabratxo pastel hartatik dator. Eta hortik datozte, variante guztiak. Gu konkretuki, Gabonetan, nasi ginen legatz pastela egiten, jendeak demandatzen zuelako, nahi zuelako pastelon bat. Eta egin duen legatz pastelau, beraldiko arrakasta eduki zuen. Baina, bueno, egie da, hain freskoa, hain errez jaten denaz, ez du bakarrik Gabonetan ekontsu bintzen, baizik eta kaxolan, urte guztian edukitzeko pastel bat bihurtu da. Bueno, eta hori egiten dugu, hemen kaxolan, azken ginean, jendeak nahi dugulako osasuntsu jatea, bera bat produktu naturalekin egindako pasteloa delako, eta baita ere, testura aldetik, biguina da, oso errez jaten da, eta baita ere nutriente guztiak dituelako, barazkiak, legatza, baita ere esnekia, arrautza, oso konpletoa den plater bat bihurtzen da. Ondoren, egosi gabe, legatza, bertara gehituko dugu. Hori garrantzitsua izaten bai da, arrela, zaporea, legatzarena dena barruan geratu dadin. Ez egosi mesedez legatza, barazkiekin batera egin ezazue. Bueno, ikusten duzu, ze pinta, hau da rezetaren erdian gaude, eta pinta nola ez daukiko pinta. Azkenen jendeak esaten duenean, ze goxoa da hon, goxoa ez litzeke behin egongo, ez bali madia guk erabiltzen ditun osagai bertakoak, adibidez hemen dauden porruak, mendarte baserrikoa dira, Iñakik ekartzen dizkigu zeraindik, legatza freskoa, gure itxasokoa, tomatea etxean egindakoa, arrautzak ere Euskaberrekoak, hemen Zaldibiko. Apostu egiten deula hemen kaxolan bertako produktuaren gatik, erabat osasuntsu jateko intentzioarekin egiten ditugu gure jakiak, eta hause, muestra bada, dena bertako produktuak, eta baita ere, dena osasuntsu ondadin zuen etxetara. Bueno, eta orain, tomatea botako diogu, eta esne gaina guztia ingo duna da, gure turmisarekin, farsa moduko bat edo krema moduko bat lortuko dugu. Eta azkenin arrautzak gehituko dizkiogu. Arrautzak gehitzen dizkiogunean dena geratuko da flan moduko preparatu bat, eta hori gero egiten duguna da ontziratu labean, baino marian, flanak egiten ditugun bezala, beste pudinak eta egiten ditugun bezala, gutxi gora era, 45 minutuz, baino marian, dala tradizionalki beti egin ditugun bezala flanak, horrela egiten dira pudinak ere. Moldean sartu, ekartzen da, erretilu bat urarekin, normalen erdira arte dola, eta egiten dena da, labean egosi, suabe, 125, 150 gradutan, normalean, tamainaren arabera, baina 45 minutu inguru horretan ibiliko da. Bueno, eta gure pastela, legatz pastela ja prest dugu, hotza, eta orain geratzen den gauza bakarra da desmoldatu, moztu platertxo batean txukun jarri, eta gero ondoren, pixkat busti nahi bali dugu zerbaitekin, askotan izaten dira edo alioliak, edo salsa rosa, horrelako edo zein gauza ere bota dezakezue. Gu gaurkoan hemen gure kaxola saltsa berezi bat karri dugu, hau, egiten dituen ekoizpen askokin oso ondo dijoakio. Azkenen oso naturala da, kalabaza eta piparrekin eginda dago, eta horrekin pixka bat guztiko dugu gaurko gure pastelau. Bueno, eta gaurkoan ere bukatu da. Ongi pasatu dugu pastelau egiten, badakizue, Goierriko pastela, legatz pastela, kaxolan dagoena. Eta noski, nahi badezute horrelako plateren bat, edo beste edozein plater dastatu, behasaina etorri, berta gerturatu, eta etxera goxo-goxo eraman. Aupa Iker, gora gaxola, eta aupa behasain. Ze gauza honak itetun, mutiko honek. Fina da daneako, eta egia esan nola maite esun produktua, nola maite esun sukaldia, eta gukirire bai, Iker, hola jarraituzak. Egia esan, eski holako sukaldari gehiago berko gendun Euskal Herrian, bertako produktukin, bertako gauzak, beti lehenoko erarain, ez da, eta indarra hartu, jate deunien, ez da. Jakina, goxatu bakarrik ez, indarra hartu behar da. Bueno, besarkada bat eta aurren arte, Iker. Gurian jarraitzeko. Albert Niñak laben dazkau, ni uste laizte errinda egongo diala, baizue telebistan magia ite deula, hemen hauek ontzen dazkau, hemen inbiar deuna dau birrinduta zukotea, piperra jarriko ditugu martxan, Fermin. Eta piperra martxan jartzeko, behitu batzu jauen nix erratuko ditut, goxatzen jarritzeko oliotan, eta lasai jungo gea, eta inbiar deuna da, puskatu gabe aldeun neurrin, ingo deuna da, puntilla sartu barruan, eta behitu honek ez dazka pepita asko, baino, baten bat bai. Eta orduan, pepitatxo hauek, ateatzen ditugu,
eta hemen jartzitugu. Eta hoia, listo dakau. Hoxe egin behar da, bale? Lasai, txuken eta erraz, bale? Primeran. Ezin hobe. Bueno, eta mingaina garraitu behar dugu ematen, Haiginan, anoetan seto batuko deun, eta ez dutana garatu. Ze hor dutan hasiko adibidez, noiz izango da historia? Begira, oso garrantzitsua da jendea puntual. Joatea puntual edo alik eta goizen. Ba, izatikan ez da taberna batea iristia. Tinglau bate ongoan, ez da? 30.000 persona sartu baritugu. Ez? Badirela sarrera gorendikan. Hemen ez dira bukatuko, Baina 30.000 persona sartzeko behar da alik eta azkarren, alik eta goizen ere, aztea jendea joaten. Eta horretarako gu prestatu duguna izan du da. Arratsaldeko 5:00 ja irekiko ditugu lateak. Eta ez dela, venga, sartuko garela eta hemen zer egiten dugu, ez, egongo dala ja, Irungo Bat Sound System taldeko estepi musika jartzen. Dena girotzen. Ja, girotzen, ja ritmua, eta ja... Listo, hor, lehenengo txosnak martxan, metatzea, jende guztia badoa, azten da bata bestea gurtzen, ez da gize, zer modu, saupa ekipo, gora gutarrak, ez? Bueno, orduan, arratsaldeko 6:00 badator talde bat, ez dakik konbidatu duzun edo ez baduzu konbidatu oraindikan, hemen egon behar direnak. Donostikoak, kale honetan bertan bizi direnak, Niñako Diote eta Txiko Tornado. Bueno, kriston jendea da, donostiarra dira, mundu osoan dabiltza, rock stone errola egiten, jirak estatu batuetan egin dituzten, Latinoamerikan, Europan, eta horun hemen egon behar zuten. Hoiek ireki behar zuten, ez? Donostiar batzuk ireki behar zuten Donostiako kontzertua. Beraz, hoiek egongo dira, hori dira Kolbo Soret, eta Usu de la Fuente, hemen konbidatuta programarako, badakizue, horrengoan. Euskaraz baldaki, torri honean, goxatzea. Eta euskaraz egiten dute. Ekarri herramientak, musika pixka jotzeko. Haiek egingo izute, haiek egingo dute. Vale. Orduan, arratsaldeko 7:00 Palestinatik ekarriko dugu talde bat. Berexia, ez da? Palestinatik... Zer motatako musika... Hip-hopa egiten dute. Nik duela zenbait urte egin nuen Checkpoint Rock, Palestinako musikaren inguruko dokumental bat. Eta orduan beraiek izan ziren ari narratiboa, osatu zutenak, eta orduan arizkidetasun ikaragarri. Beraz orain imaginazu dauen genozidioaren honen aurrean, ze gaizki ni neu ere bai, berekin kontaktuan egunero, zer moduz dauden, zaiatu nintzen ekartzen urrian ezin izan genuen, egoera zela medio, eta orain ja bintzat bileteak ere bai lortu dizkiegu, horregatik izaten dut, beste variable bat ere, ez dakiguna, bete ahal izango den edo ez. Bordin, hoiek etorriko dira, etortzen badira, etortzen diren ekainan, eta orduan egongo dira, arratsaldeko 7:00 hasiko dira jotzen, eta hor espero dezagun gainera, Bilbon egin genuen bezala, daukagula, banatu egiten ditugula bandera palestinoak. Orduan, jende guztia, altxatzea bandera palestinarra, haiek ateratzen direnean. 30.000 persona bandera palestinarekin esateko, ez zaudete bakarrik. Hemen Euskal Herriko jendea eta kanpotikan etorriko lego jende asko, guk zuekin gaude eta argazki hori baitari egin nahi dugu. Atzeko 7:00 dron batekin, egin dugu Euskal Telebistarekin ere, Euskal Telebista grabatuko dugulako. Hori primizia da. Zuzenen emango du edo ez? Ez, emango dugu, beste egunen batean, baina grabatuko dute. Bide batez, orain, sukaldatzen ari garela, Mikel Aiestaran, nik aurkatzen dut jarraitzea berak dituen sare sozialetan, egiten duelako gazako menua. Etorun badeago familia batekin, eta erakusten digu egunero, plater bat, ikusteko ze jaten ari diren. Bakatelako sekulako boikota orain, baita ere, ez diete guztien ez da iaia ura izaten. Gogorra izango hau ikuste eta... Oso gogorra, eta orain ari gara hori aberaztasun honekin, eta batean pixka konstienteak izateko, ze arraio gertatzen ari den hori, eta elkartasuna jarraitzeko lantzen. Hori da pixkat ere bai Donostin egin nahi duguna talde hau. Eta beti indezuna zuke bai bizita guztian, ez da? Beti egin dudana, eta bestela ezin izango nuke lasai egon. Ikusten dut olako injustiziak, eta horiekin bat egin behar dugu. Orduan, hauek bukatzen dutenean, Palestinakoak, gero etorriko da beste talde bat oso garrantzitsua dena nerezako, eta hau arrasatekoa da. Hori arratsaldeko 8:00 aterako dira, Deskontrol. Eta hori street punk egiten dute, eta oso jende jotze da erraldekoak dira, ez? Gero dira oso punkiak, imaginatu Deskontrol izenarekin, baina jende ona, eta nik esan behar dut, baldin banago hau dena egiten, neurri handi baten dela beraien gatik. Benetan? Bai, 60 urte bete nituenean, hor Irungo La Juanitan, egin genuenean ospakizuna, eta etorri ziren bere instrumentuekin, etorri zen baita ere Donostiko beste talde bat, Merina Gris, baina hauek, venga Fermin, atera bestera.
Eta ni momentu horretan horren digan, anaiarena eta gero, ez dakizer, abestu, eta hor jarri nintzen abesten berearekin, eta zaren, kauen dio, ostras, hor, haukate, Griñarra, zaizoia daukat, hor, pizkate, venga, indar bat daukat, ez? Zerbait barruan, nola buzan da nire bizitza, ez? Eta orduan esan zidaten, guazen Zabaiako gartzelara. Eta orduan Zabaiako gartzelara joan ginen, eta orduan horregin dituen kantu batzu berarekin, hango presoek esan zidaten, ostra, baina hau hemen eta kanpoan ez duzu egingo, eta hori, deskontrolen gatik, deskontrol taldea. Eta gero ja, Martutenera joan nintzen. Beraiekin ere bai. Area. Pam! Horre egon ginen, eta ero kiston kalapita altxatu zen, sarri egin genolako. Eta orduan, deskontrolek ezin zuen utxe egin, horregatik egon ziren ja Bilbon, basaun sistema baita egon zen Bilbon, horregatik ekartzen ditu Donostira, tornoi joko dute 8etan. Eta, guaiuko behatzitan, orduan ja gu aterako gara. Baina, nahi duguna da, jende guztia baita ere, babesa ematea beste taldeei. Horrelako fiskal txiki bada, ez etorri gu ikustera, hor festa egongo da denbora osoan. Eta orduan jaterako gara gu 10 musikarien... 10 musikarrekin bilduta zoaz taldean. Banda bat. 10 musikari. Daukagu laizeak, daukagu bateri jolea, perkusioa, gero Xabi Solano trikitisakin, bera beti azkeneko 25 urtetan beti hori bilidan erekin. Eta gero daukagu ere bai, neska bat atorrena Kataluniatik, pixka sound systemetan eta hola ebiltzen dena, animatzeko, sua jartzeko eskenatokian, ez? Eta gero, jakina Donostikoa esan dudan bezala, zerbait, hori, imagina esazu, ni bizitzan behin egingo dut futbol zelai bat, eta agur, ez? Nik ez dut uste, zuk agurre zerre izango jozunik, Fermin? A ver... Neta bezala, 80 urte eta guain digor. Aitare joan bako du, Aitare esai oso, aitare, konbiapena dituela, Bai. Ni gaina esate izut, ni 40 urte guantxe inditut, eta ni jaio nitzanean etxian ja kortatu entzutezan, da aita hortze hon. Hor kortatu entzuten, da gu betea dantzan. Venga, hala da. Beti ontzean, bizitzan, kortatu negu gorriak, zeate, bostakit. Bai, baina nik uste dut garbi daukadala momenturen batean hau gertatu dela, ez? Hau izan dela erketa bat, ungo batean anuetako, futbol zelaira joango naizela, baina hori da gaiur bat egiten duzuna, ez, bizitzan. Gero urriaren 4an agurtuko dugu Nafarroarenan, Iruñan, agur, beste formatu txikia horrela, bai, baina nire bai... Geldikan ez gehuko, Hori beste gauza. Jo igual neurri jartzen, o bestera batea, edo, ez da? Hori, usaita bezala ere, plaza hundietan igual ez dagoela, baina nire bai plaza hundietarako ez dakat, ez da, momentu honetan gogorik egiten zait, hori egin behar dudala, eta ere gehiago, baretu, arnaz hartu ere bai, eta horren egongo dira kolaborazio batzu baita ere, lehen esan duan bezala ere, karo, negu gorriak taldekoak horretorriko dira. Eta zer ikusiko dugu, osea, kortatu una bestia, negu gorriakenak, ire bakarkakoak, danetik antopatuko dugu bertan? Nik esan nuen izan zen, egin behar nuela, aukeraketa bat. Eta gutxienez disko bakoitzetik, kantu bat. Disko bakoitzetik, kantu bat. Zenbat disko indituzu, izizan? Pues, azkeneko kontzertu, hori Bilbon, 33 kantu, gotan ituen. Zenbait diskoek daukate ordezkaritza zabalagoa. Baina orduan, gutxira bera, 33 kantu egiten baditut. Zenbat iraungo du horrek? Pare bat ordutik gora, ez da? Errez. Ez gara espertuko. Ba, bueno, 3 ordura ez da iritsiko, baina osta. Hortxe, ibiliko gara. Bueno, Fermin, guantxe bukatuko deu. Hemen inbiar deuna da, guain piperra goxatu. Gero inbiar deuna da, barbaina prejitu. Hemen humusa prestatzeko dena prestatuta gau, birrintzia bakarri falta zaigu eta gatzan puntua jarri, eta ingo deuna da beste reporte bat ikustea jungo gea, bale? Oso, no? Ba, zehazki jungo gea Amaia Diaz de Monasterio gurenen gana, eta ikusiko zuen gaur, koipiai buruz itzengo dugu. Omega 3, omega 6, omega 9, asko ikasiko dugu. Ondo entzun, eta guantxe gaude bueltan. Kaixo, Amaia Diaz de Monasterio gure naiz, dietista nutrizionista, eta gaur oinarrizko dan gai batekin ator, koipe osasuntxuak. Aber ze pentsek izatzuen. Koipe osasuntxuak gure egunerokoan. Batzuk, oso sartuta dauz gure eguneroko platerak preparaik eraskoan, ez da? Oliba olixua. Oliba olio virgina. Osua, errotan, ez dau sufriu ez beroik, ez dau sufriu ez bakarkin ja, sukua etara, oliban sukua, altxor bat. Altxor bat ezin jana falta gure egunerokoan. Zenbat? 4 kutsarada.
Bitxikeri batekin ator. Eta bitxikeri hori da kibia. Kibiak dako nazitxua, omegak dako. Da bakarra frutan artian. Omegak topaiten ju frutu lehorretan, asixetan, hemen dakun kalabaza pipan, girasol pipan, lino hasian. Daku frutu lehorrak eta asixak. Nola gehiu? Samurra da. Errekreorako, goizerdirako, meriendarako. Eta esatik ez, barazki krematxoa preparauta gainetik apaintzeko, ero ensaladatan. Hori bai, ondo txikitu bida. Eta esku ondo txikiketan, xetu bida. Neuronantzat, argi egoteko, baina erabatian zabalik egoerara, sustartuta egoteko. Frutu lehorrak emoten dozku azalian elastizidadia, asixakin batera. Azala geizki dakonak begiratu inbidau aber neikoa koipe hartzen da bilen. Fama handixia dako intxaurrak bihotza babesteko. Beraz, horreik gehitu inbitu. Hori bai, kantidadia importantia da. Zek, azten gara horreik jaten, eta konturatu barik, pila bajandu. Orduan ez, neurtu inbiu kantidadia, eskukarak adoia, 3-4 intxau. Jogurrakin, gazta fresko pikintxo batekin, ogi pusketatxo batekin, 3-4, bale? Neurrixe importantia da. Arazo kardiovaskularrak eta kunian oso arduratuta gauz kolesterolakin. Baina gaur grasari gabiz lupia jarten. Grasa onak bitu. Eta arrain urdinak, bustanak fletxa formakoa dakoinak. Antxoak dakoi, omega 3 oso onak. Oso kombinazio ona gure bihotza ondo ikiteko. Gure odola fina ikiteko. Osasuntxu eteko. Zirkulazioa ondo ikiteko. Arraina modu askotan txertatu geke gure elikadura planian. 3-4 egunetan arraina jatia komeni da. Baina arrain urdinari gabiz garrantzia emuten. Arrain txikitsuari gabiz emuten garrantzia. Urdina eta txikisa. Eta horretarako dago konserbak. Entxaladarako, barazki batzukin, ero aperitibo, ero merienda bezalabe posible da. Gero daku egaluzia. Egaluziak emoten dozko aukera bebaita, ez da, arrautziakin batera, tortillan, tomate apurtxo batekin, entxaladan, empanadilla estiloko batzekiteko. Idea biozue, Josebak emunkozko ideia geixau. Eta bukaketan fateko arrautzia. Arrautzian gorringuan daku koipiak. Koipe omega horrek. Zenbat arrautza zan geben? Egunien arrautza bat, ez da? Baina binean jaten ju, orduan banatuko asteko planifikazio horretan. Zelako importantia dian omega 3, 6 eta 9. Karentzia askoko pertsonakin gabiz. Gorputza basamortu bihurtzen da. Ez da bakarrik ura bihar, gura dau koipia. Zertarako, gure organu guztiak 100% egoteko. Neskatilak, hilerekoekin tripako minak inibiltzen dianak, bularreko molestiek inibiltzen dianak, koipiak bitu, eta honeitakoak sartzen hasiko gara euron elikaduran. Saia egiten dela, pirulak daku. Omega pirulak. Bakoitzak topa bideu zertarako bidauen. Nerviosistemarako, oso nerviosa nabil, begiratu elikadura, neko koipe zabiz jaten, asixak, olioak, daku olixo oso interesantiak piruletan hartzen dunak. Ero esan duna, bihotza babestia biabu, hasiko gara purka honeitakoak hartzen. Bariedadia. Betik aholkua eskatu. Aholku pertsonalizatua. Bueno, ikusten duzuen mugan, gure nerviosistemak estreseta ez egoteko, hilereko ondo egoteko, eta bihotza posik eta osasuntxu egoteko, koipiak dia. Hasi lupia jarten, eta txertatzen zure elikaduran. Gero arte. Hau, Pamaia, eta mila esker. Jarriko deu lupa, txungun ibili, eta esan duen bezala, kezka badin bakazue, dakinei galdetu, eta ondo kudiatu. Ze garrantzitsua dan, ondo janda egotia, ez da? Ondo jakingo zuzu, Fermin, hor puri jan egoteko. Irunen daukagu Itziar González de Arriba, ez dakiz hau duzun. Ez. Horun bera, justo fisiogenomika asmatu du, berak gainera, ez? Un fisioterapeuta, baina baita ere, justo dietista, nutrizioa. Eta horun berak aholkatu egiten dizki esen bai pelotari, eta hola? Horun baita ere arazo bat izan nuen, hor aparatu digestiboan, eta bere gana jozen nuen, eta orduan hori, zenbait gauzak kendu ditut, zenbat askoz gehiago neurtzen du jaten dudan eta zer ez,
eta ezinbestekoa, benetan. Ezinbestekoa, gure, nik beti esaten duguna, gure gasolina da, eta gasolina ona bihar deu. Forte biltzeko. Ez ala. Bai, horixe. Hala da. Bueno, honekin jarraitzeko, inbiar deuna da. Beitu, hemen urpixka botatzen ene, ikustu zuen nola ja pregitu dian, ja goxatu dian, eta evaporatu iten dia ur guztik, eta orduan urpixka botatzen dio, Fermin, eta honekin ja, iten dugu pixka ligatu, eta hola pilpila bezala ateatzen dio honei. Eta hoia listo dakau, hor utziko dugu, epeltzen, gero platera daratzeko. Hau berotzen daka, barbaina pasatzeko, eta zugin berezu, humusa, baina humusa ez nola zuan, esan degera... Babagamus. Hoi da, berenjenana, babaganusa iteko, hemen dakazu, berenjena, tajina botako jozu, baratzurila, komino pixkat, limoizukua, eta emango izut, gatza eta olio virgina, bale? Oso ondo. Dena barroa bota, eta birrindu. Emango izu goia txo bate bai hau botatzeko igual hobeto? Bai, izedez. Vale. Bueno, aldu hau, horrela xe, bota barroa... Bueno, nire basiko naiz, hau dena birrintzen. Bai, bota dena eta raust. Bai, bota eta eurra. Oide, hori erkiak egiten gaina, Birrindu. Birrindu, iko jo. Oida. Hau, temperatura gehiagi hartu dithonek, baina ingo dena da, bitu, azala atletikan fuerte, eta gero huelta eman da seituan. Hori pixka botako jote. Bai, pixka goiarak inola tak. Ikutu bat. Espeziakin beti kontu zibili berria. Espeziak gehiagi botatzen badeu... Hau alere eta gina osoa. Baitu, bi ingoitu, Hoi osoa, hoi bota. Bi ingoitu platera datzeko, venga, iru, eta gero beste iru. Bi barramainak zauden, bale. Bai, ze botako jotu orain orduan. Vale, oa bota diok. Bai. Haure bai. Hor pitxin bat, Kentzo kungo naiz, paretikan. Ez diozu bota. Venga, bota pitxin bat, batzu jauzua, eta zukuare bai. Raust. Venga, bagoaz. Hau ikusi zuen, azaletikan egurra eman ditot, guain, huelta emango jot, eta bere beruakin ja horrutziko deguten. A ber, hola pixkat, behatuta daudena, pixkat pasako jogola, azala hau ondo prekitutak oso goxua eta. Bueno, eta... Ego Amerikan guteko irrikitan, egongo zeare, baina ondo pasako zu, ezta? Zenbat kontzertu behar dituzu bertan? Ba hor, 6 kontzertu emango ditugu. 6 kontzertu, Bai, ordu, naziko gara Santiago Txilen, bai. Gero Montevideora joango gara, eta gero Argentina. Hau oso musikala da. Eman eurra, entzute zaiguta, bai. Gero joko gara odun Kolombiara, Bogotan egingo dugu, eta gero egingo dugu Mexikon, pare bat kontzertu. Oize. Gatza botaldi hau? Eso, señores. Eta, que aspertu etxeat egingo, ezta? Hor jaki aldetik ane arki, pasako ze, arki jatea, Bai, baina nola esan dizudan baitere, nahikoa zaintzen ari nahi zen, hor behar gizu, aiegatzen zara eta beti, asadito bat, ez dakizen. Ara eta bizitzen esan behar dut, ematen duela, joango garela, eta goxe ondo pasatuko dutan hauek, kontatuko izu zein den... Lanian, ibilko txate, ezta? Orduan, goaz... Eman hori. Eta... Listo dakau, oso ondo. Bagoaz... igandean egatzen gara astelenean Txilera. Aste artean dakagu kontzertua. Aste azkenean bagoaz Uruguaira. Ostegunan dakagu kontzertu Montevideon. Ostiralean bagoaz Buenos Airesera eta larun batean kontzertu Buenos Airesen. Ja, hola emate estresa biteko bai. Eta bitartean ere ailegatzen naizen tokitera, pues beti tokiko elkarrizketa bat. Topaketa bat egin behar dena, pues adiez herrialde Maputxeekin elkartu behar naizela Santiago de Txilen. Buenos Airesen orain, Mileiren kontra ari diren olako manifestazio sozialak antolatzen, beraiekin baita ere bilkurak. Eta bueno, egin beharreko gauzak, ez? Montevideon baita ere harreman handia daukatu Uruguairekin, horretoroko dira baita ere lagunak, zenbait talde ere bai, protesta egiten ari direna zenbait guzekin. Ioko naiz Kolombiara, baita ere gero Bogotan egiten duen kontzertua, eta gero berriz ere bidaiatzen gara orduan Mexikora, eta Mexikon pare bat kontzertu egiten ditugu. Gero igandean voltatu, ja, 16 egun pasatuta gero, baina voltatzen garenean beste egun bat egitu behar diozu. Ailegatzen garenerako ona, maleta prestatzen Erromara joateko. Hor banda basutirekin egingo dugula kontzertua. Azkenean urte gogorrare bai, ez da? Azken finean... Patrika ondo beteko zu? Hori izango dizut urtearen amaieran. Urtearen amaieran, bale. Baitare, pues adiez, Latinoamerikan, bazakizu kriston kostea daukatelako produzio aldetikan, eta hori ikusi behar dugu zer gertatzen den. Lotu egiten dugula adibidez gero bi urte bat sabatiko egoteko etorrela, basmo hori da, baita ere. Azken finean, esaten dut, arrantzalea bezala ere bai, egiten duzula denboraldia, baina gero gotezara zenbait bete ere bai, ez duzuela lanik egiten, eta kasuan ere bai, 72 urtekin pentsatu behar du baita ere, berze gauzak ingo ditu da, nola konpondu. Pizkat musikarion eta baita ere,
kulturaren langileok daukagun bizitza tono antolatu behar dugun ere bai, gure denborak lana egiteko, eta ero, baita ere, jasotzeko, ez? Begoteko Fermin, eskerrik asko tarte hori guztitatikan, hemen ateatzekagatik denbora gurekin egoteko, sarrera eta guzti etorri da opari jakin, ano eta guteko, guten basatean ikusiko gea, eta mil esker iteken danagatikan, jarraitu gola puri-puri jan, eta guk hemen saiatuko gea jarraitzen, koxinatzen da zuei errestak erakusten. Agur lagunak.